Bai, eskertzea realai, ba, bueno, kanpotikan etortzen den pertsonati, ba, etxen bezala sentiaraztea, eta bueno, hori bai, klubak bai erakutsi du kanpoko jendearekin, eta ni bakarri, ba, bueno, haiek eman diaten konfiantza hori eskertzea, eta bueno, aurrea jarritzea. Bai, etorri nintzanetik, ba, bueno, konfiantza eman diate gora juteko, landalan inbiar da zeo zer lortzeko, eta nik uste bai ni eman detela, baina klubak bai bere partetikan jarri dula, eta bueno, hoi, eskertzea, ba, bueno, egin dako lan hori ba, gero zelaian ikusi dela, eta klubak bai konfiantza hori erakutsi dela neregan. Bueno, bakigu gero eta jende gazte gehiago azten dela lehenengo mailan jokatzen, eta bueno, hori oaingo gauza da, eta ondo dago, nik uste bai erakutsi behar dela beko jendeari nagusinak geanak, ba, bueno, nola dihoen lehenengo maila, eta polita bai, txikiak dianak ikustea reala klub modun nolakoa den, eta bueno, ni nire aldetikan ba, bueno, laguntzen zaiatuko nahi zalik eta gehien, eta ezatea bakarri, ba, bueno, lan in behar dela, hoi bai, eta nik uste lanaren bitartez ba, bueno, lortu daitekela nahi dezuna. Bai, bueno, azkenaldin ta azkenengo urteetan bai betiz oso ondo ibili da, hoi badakigu, eta bueno, 80 minutuk gogorra aritu beharko gala garaipena lortzeko, eta bueno, nik uste aurretikan egindakoak atzoiek zuzentzen joango gara partidu asteburutan edukitako partiduekin, eta bueno, nik uste horren ondorioz iritziko dela, ba bueno, finalean geroz eta hobeto egin dezakegun hori. Bai, guretzako albiste oso ona. Jokalari, bueno, denbora asko damakin jokalaria da, veterana, eta gainera gurekin hasi izan dana, ezta? Orain ere bi urte egingo ditu gurekin, beraz taldearentzat albiste primerakoa.